San Blas auzoko jaien ospakizunak izan dira asteburuan. Suziriarekin eman zitzaien hasiera larunbatean. Ermita urte guztian zehar zaintzen duena Klari Irigoyen da eta urteroko moduan lorez apaindu eta irekitzeaz arduratu da bisitatu nahi duen ororentzat. Ume jolasak, toka txapelketa, trikitixa, harri jasotzaileak, egitarau zabal antolatzen dute asteburu osorako. Ohitura zaharra bihurtu dena Amarozko txarangaren bisita da. Goizean goiz auzoan zehar pieza jotzen aritzen dira, bertako etxeetan gosaltzeko geldiuneak eginez. Eta San Blas egunean meza berezi bat eskaintzen dute bertako ermitan jakiak bedenkatzeko. Jende asko biltzen da bertan erroskila famatua jan eta tabernako giroan egoteko.